eskolan, institutuan, euskaltegian, nor-nori nork ikastean, pilo bat taula ikusten ditut, eta ez dute zer ulertzen, nola demontre egiten da hori. Lasai aurrera eta nik azalduko dizuet, guazen. Artistak, normalean jendeak, nor-nori nork ikastean, arazo nahikotxo ditu, pilo bat taula, letra eta ikusten dituelako logikarik ez duen. Taula oso ondo dago, baina agian zuek behar duzuena da aurreko bi bideoetan ikusi genuen bezalaze, koloreka hobetu ulertzea. Beraz, orain arte nor berdez eta nor urdinez erabili dugu, ezta? Hemen goian dituzue beste bideoak, nor bideoarena eta nor. Beraz, nor-nori nork kasuan, 3 elementu daude. Nork, nori eta nor, edo zer. Orduan batzuetan singularrean eta beste batzuetan pluralean. Hona hemen lau adibide. Anak Mikeli opari bat eman dio, edo Mikelek Anari eskerrak eman dizkio. Zuk niri etxerako lanak eman dizkidazu, guk andereñoari abesti bat egin diogu. 3 elementu horiek ondo esateko ordena zein da, lehenengo nor, bi edo dizki, gero nori, horretarako zuk oso ondo ezagutzen duzu, nori kasua, zait, zaio, zaigu, zaizu, zaizue eta zaie, letra horiek, erro horiek kasualitatez, honetarako erabiltzen dira. Beraz, begiratu hemen, zait, ezta, baina ditz zu ezin dugu esan, orduan da ere esaten da. Zait, zaigu, zaizu, zaizue, zaio, zaie. Eta beste erroa, nork kasuarena ere oso ondo ezagutzen duzu, ezta? Dut, du, dugu, duzu, duzue, dute. Horregaitik kasu bakoitzean hor dituzu, ezta? Zuk, zuek, haiek, zuk, zuek, haiek. Ordena hemen jarri dut, orden logiko hori erabiltzen dugulako. Ze, horrela hobeto ulertzen duzue? Zer falta da, ezta? Bai, guazen gelara. Eta eskema nola osatzen den ikusiko dugu. Eta ikasi dugun guztia praktikan jarriko dugu. Alde batetik, nor kasua, di edo dizki, baldin eta zagar bat ala bat baino gehiago ditugun, eta hemen nori, ezta? Nola? Zait, orduan T bihurtzen da, zaio, zaigu, zaizu, zaizue eta zaie. Azkenik nork zuek ere ezagutzen duzuena. Dut, du, dugu, duzu, duzue eta dute. Baina honekin esango duzue, ze arraio da hori, Mikel? Azalduko didazu? Eman dezagun adibide bat. Nik zuri liburu bat eman dizut. Zuk niri liburu bat eman didazu. Zuk niri liburu bat. Baina zuk niri liburu batzuk dizki da zu. Bai ala ez, horrela hobeto ulertzen duzu, Beste adibide bat, guk zuri opari bat egin dizugu. Guk zuri opari bat. Baldin badira opari batzuk, guk zuri dizkizugu. Horrela hobeto, gelan beti askoz hobeto primeran, beste bat arte.